Eskaera baten izapidea egiteko beharrezkoak diren dokumentuak nola gehitu behar dira? Informazioan eskatzen den dokumentu bakoitzeko, dokumentu elektronikoa gehitu hautabidea aukeratu beharko dugu. Argibideetan dokumentazioa zein formatutan egon behar den eta agiriak administrazioari zein modutan helarazi behar zaizkion adieraziko da. Halaber, dokumentu horiek betetzeko eredu bat eskaintzen den ala ez zehaztuko da. Batzuk sinadura behar izango dute. Beste kasu batzuetan, administrazioak baimena eskatuko digu dokumentazio hori gure izenean jaso ahal izateko. Ezetz esaten baduzu, paper horiek guk geuk entregatu beharko ditugu. Ekarpenerako argibideetan, kasu bakoitzerako zein formatu diren baliogarriak adierazten da. Beste dokumentuak atalean, izapidearekin batera doazen beste agiri batzuk gehitzeko aukera izango dugu. Behin atal guztiak beteta, hurrengoa klikatu. Orain arte sartutako datuen, deklarazioen, baimenen eta agirien laburpena agertuko zaigu. Atzera bueltatzeko aukera ere emango zaizu, akatsen bat zuzendu ahal izateko. Dena zuzena bada, sinatu, hautabidea aukeratu behar dugu.